Kaixo egunon ikasleok, gaur ikusiko ditugu erroketadun ekuazioak, edo ekuazio erroketadunak. Hemen ikusten dugu ekuazio erroketadun bat, edo erroketa duen ekuazio bat, bai? Beraz, ekuazio mota hauek nola ebasten dira? Alde batean, erro bakar bat utziz eta beste aldean beste guztia eramanez. Bai? Kasu honetan, erro bat daukagu hemen, utziko dugu adibidez ezkerraldean, eta bat hau pasako dugu eskubialdera. Batzen dago beste aldera kentzen. Bai? Orduan daukagu hemen, ikusten dezut hemen, adierazpen algebraiko bat erroarekin eta hemen polinomio bat. Bale? Orduan, nola kenduko dugu erroketa hau? Erroketa hau berretuz, bai? Orduan, berretzen badegu alde bat, beste aldea ere berreto behar dugu, bai? Kasu honetan, erroketa baten berreketa, geratzen da barrukoa, bakarrik, bai? Erroketa horrela kendu egiten delako, bai? Orduan hemen, izango genuke formula bikain bat, edo egin badazute izaken bat, bider izaken bat. Kasu honetan da A ken B dena berbi, lehenengoa berbi ken bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, gehi bigarrena berbi, bai? Lehenengoa berbi da isa berbi, minus bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, bi isa bider bat bi isa, bai? Gehi bigarrena berbi, bat berbi dela bat, bai? Bueno, hau ja bihurtu dugu bigarren mailako ekuazio bat. Hau badakigu egiten ja, eta pasako dugu dena ezkerraldera. Bi isa berbi ken bi geratzen da, eta gero isa berbi hau bestaldera aldatzen diogu zeinua, minus isa berbi, minus bi isa bestaldera plus bi isa, eta plus bat bestaldera minus bat. Berdin 0. Orain laburtuko dugu adierazpen hau, bi isa berbi ken isa berbi, bi isa, minus bi eta minus bat, minus iru, berdin 0. Ekuazio osoa da, bigarren mailakoa, orduan, formula minus b plus minus erro b berbi ken lau ab, lau ac barkatu zati bi a. Orduan, minus b, minus bi, plus minus erro b berbi, b da bi, bi berbi lau, bai? Ken lau bider a dela bat, honen koefizientea, bider c dela minus iru. Vale? Zati bi bider bat, bider a, a koefizientea dela bat. Beraz, hemen ordezkatuz, minus bi plus minus, gogoratu lehenengo da bireketa, minus lau bider minus iru dela amabi, gehi lau, amasei. Zati bi bider bat. Egiten dugu bukaeran erro amasei dela lau, orduan minus bi plus lau da bi, zati bi, lehenengo soluzioa da bat. Bigarren soluzioa, minus bi ken lau dela minus 6, zati bi minus iru. Eta, zatiki algebraikoak dituzten ekuazioak bezala, konprobatu behar ditugu soluzio hauek baliozkoak diren edo ez. Adibidez, lehenengoa, ordezkatzen behar hemen bat berbi da bat, bider bi ken bi, 0, erro 0, 0, gehi bat, bat. Eta bestaldean da, bat. Berdintza betetzen denez, baliozkoa izango da. Kasu honetan, minus iru. Ordezkatzen badezute minus iru, bai, daukagu. Minus iru berbi dela bederatzi, bider bi, emesortzi, ken bi, amasei. Bai? Erro amasei da lau, orduan bat gehi lau, alde honetan, baina bestaldean da minus iru. Bai? Bat gehi lau da bos ez da minus iru, beraz, ez da baliozkoa soluzio hau. Bale? Bueno, eta bigarren adibide honetan, ikusten dezutenez, hemen daukagu bi erro. Bai, orduan, bi erro agertzen direnean hemen, prozesua bi aldiz egin behar da. Kasu honetan,
daukagu ja erroketa bat alde batean, orduan ja erroketa bat kentzeko, egingo dugu bi aldeak berbi, bai? Hau berbi eta bestaldea berbi, bai? Orduan, erroketa baten berreketa izango da polinomio hori izaken bat, eta hau da formula bikain bat, esan dugun bezala, lehenengoa berbi, ken bi a b gehi b berbi. Lehenengoa edo bi aldiz biderkatu esakezute polinomio hau bi aldiz, bale? Hau berbi, erro bi x berbi da bi x, bai? Ken bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, minus bi erro bi isa, gehi bigarrena berbi bat berbi dela bat, bale? Orduan hemen ikusten dezutenez oraindik erro bat dago, baina isolatu behar dugu leku batean, orduan, bi isa eta bat pasako dugu bestaldera, eta utziko dugu minus bi bider erro bi isa. Orduan daukagu isaken bat, bi isa hau bestaldera minus bi isa, eta plus bat hau bestaldera minus bat. Bale? Orduan hemen egin behar dugu laburtu hau, isaken bi isa da minus isa, minus bat eta minus bat da minus bi. Eta orain, esan dugun bezala, alde batean daukagu erro bakarra, eta egingo dugu berbi kentzeko. Beraz, bestaldea ere bai, berbi. Bai? Hau berbi eta hau berbi. Hau berbi zer da? Minus bi berbi dela lau, eta erro bi isa berbi da barrukoa bi isa. Bai? Berdin. Hemen daukagu, hau da, berez da a gehi b berbi, bale? Bi minus dituzuenean da a gehi b berbi, bai? Faktore komuna bezala izan daiteke minus eta minus berbi da plus, bale? Orduan lehenengoa berbi da isa berbi, gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena dela lau isa, gehi bigarrena berbi dela lau. Esan bezala hau jarri ditzazkezute bi polinomio bat bestearen alboan eta biderkatu hau aterako zaizue, bale? Orduan hemen bakarrik egin behar duguna da, ezkerra aldera bigarren mailakoa geratu zaigu, bestaldera pasa, lau bider bi sortzi isa, bai? Orduan hau bestaldera pasatzen badugu, izango genuke, hori. Barkatu, pasa dugu, eskubira pasa dugu, Isa berbi, gehi lau isa, gehi lau geratzen da berdina, eta lau bider bida sortzi isa bestaldera minus sortzi isa, bale? Berdin 0. Orduan laburtzen dugu, adierazpen algebraiko bat, hau, isa berbi, minus sortzi gehi lau da minus lau isa, eta plus lau, hemen, berdin 0, bale? Orduan hau da bigarren mailako formula, minus b plus minus erro b berbiken lau ac zati bia. Orduan, minus lau berbi da lau, plus minus erro b berbi, minus lau berbi da amasei, gogoratu den beti positiboa izango dela, minus lau bider a dela bat, eta c dela lau, bale? Zati bi, bider bat. Orduan hemen geratzen zaigu, lau, plus minus, amaseiken amasei 0, eta zati bi. Lau plus 0 da lau zati bi, eta lauken 0 lau zati bi. Bikoitza atera zaigu. Orduan, beti bezala, konprobatu behar dugu, bi hau hemen soluzioa den. Bueno, jatorriko eskuazioan. Bi bider bi da lau, erro lau da bi, ken bat, alde hau ematen du bat. Bale? Eta bestaldean ematen du bi ken bat, erro bat da bat. Orduan, bat berdin bat, bi aldeak berdina dira, beraz, soluzio hau, bikoitza, baliozkoa da. Bale, ekuazionen soluzioa. Bale, hau da, erroketadun ekuazioi buruz, jakin behar dezutena.